Eixo, duplikatu, bikoiztu, eta hau, ona. Bale? Eta hau bikoiztu eta gero, hasi behar gara begiratzen, zer egin behar dugun, bale? Orduan hemen. Bi bada, orduan, zu guri sorte txarra ekarri, diguzu. Vale, orduan diguzu bada, gehituko digu erantzun zuzen bat, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla, eta hirugarren esaldia prestatu behar dugu. Vale? Gure amak zuri ezer esan. Vale? Orduan, listo? Kopiatu. Kopiatu. Bikoiztu. Eta orduan, hiru bada, zer egin beharko du? Hiru bada, egin beharko duena izango da. Gure amak ez dizu zuri ezer esan. Bai? Orduan, hemen, beste guztiak berdin jarraituko du, zergaitik ze erantzun zuzena bada berak automatikoki gehituko du, erantzun kopurua zuzena bada eta kalkulua berak egingo du. Bai? Eta esaldia berak gehituko du. Bale? Orduan, goazen laugarren esaldiarekin. Eta laugarren esaldia izango da, ez dakit. Zure amonak gozoki pila. Ez, gozoki. Mordoa ekarri zuri. Mordoa denez bat da, kontuz. Goxoki asko dira, baina aditza singularrean dihua. Bale? Orduan, duplikar. Bale? Eta esaldia lau bada. Orduan, zure amonak goxoki mordia ekarri dizu berriz ere. Repetimos. Bale? Bosgarren esaldia. Bosgarren esaldia izango da, nik zuei etxeko lanak egingo. Nireak ere egiteko lanak dauzkat, zuei egiteko moduan. Orduan, bale? Orduan, berriz ere egiten badugu duplikar. Ikusiko dugu. Bale, ikusi duzu ez nola da dinamika, ez da? Bale, bostekin nik uste dut nahikoa dela. Bost bada, orduan nik zuei ez dizkizuet. Bale? Eta orduan, bukatzen denean azkenekoa denez, jarriko duguna izango da hemen testu aukenduko dugu, eta egingo duguna izango da egunekoak kalkulatu beharrean nota bat jarriko dugu. Orduan, egingo duguna izango da berriz ere testura joango gara, unira aterako dugu, eta hemen jarriko dugu. Ariketa honetan, zure nota eta espazio bat utzi. Bale? Orain, hemen emango diot izartxoeni, eta jarriko dut beste bat azpian. Horrela, bi izan beharren, hiru edukitzeko. Zertarako, hemen jarriko dut kalkulua, bale? Eta hori izango da, honen berdina, baina bider ehun egin beharrean, bider 10, Vale? Eta
azkenekuan egingo dudana izango da bale, hemen egin zure nota eta testu bat aterako dugu, beti ere uzten badigu, testu atera eta jarriko dugu izan da. Bale? Orduan, orain, zer egingo dugu? Prestatuta utziko dugu. Bale, hemen hasten denean, bale, 0, 0 eta bat, bale, hori gero berriz ere, hasieraten goazenean pantaila ontara, baina bada ezpada ere, utziko dugu prestatuta, kasu hundirik egiten ez badigu, prestatuta egon dadin. Bale, orduan hartuko dugu variables, eta jarriko dugu. Poner. Kostatu egiten da, hortxe. Poner esaldi kopurua a 0, duplicar, berriz ere esaldi kopurua, ez erantzun kopurua, barkatu. Erantzun zuzenak, eta esaldia, lehenengo esaldia. Bale? Horrela ja, 6 egin beharren, lehenengora joango da berriz, bale? Probatu dezagun, haber funtzionatzen duen. Beti bezala, konektar, iCompanion, kopiatuko dugu hau, Ctrl C, irekiko dugu Companion, Ctrl V, eta connect with code. Denbora pixka bat behar du. Bale. Mikelek lausagar eman dizkizu. Ui, hemengo letra ez dugu handitu. Oaintxe zuzendu beharko digu. Eginda. Erantzunak 5. Zergaitik egin du dena batera? Eta hemen ez dugu espazioa jarri. Bale? Zuzenketak egin behar ditugu. Hala, goazen bera. A ber. Bat bada, esaldia gehi bat. Eta jarri behar ditu, horrengo esaldia. Ah, claro, ze gero ja bida. Bai. Bale, orduan, hau, esaldia gehi bat. Bale, egingo dugu gauza bat, aldatuko dugu. Hemen 0 jarriko dugu. Eta hau jarriko dugu. Ui, que la voy a leer. Hau hemen jarriko dugu. Eta hau jarriko dugu hemen. Bale, eta orduan honekin egingo du hau, hor sartuko da, baina hemen ez da sartuko. Eta hemen esaldia, bale, hau jarriko dugu hemen, eta hau ezabatu. Berriz ere berantz. Berdea marroiaren azpian, eta laranja ezabatu. Berdea marroiaren azpian, eta laranja ezabatu. Berdea marroiaren azpian, eta azpiko laranja ezabatu, eta hemen, hau, 0. Bale, zer gehiago zegoen gaizki? Ez dugula jarri, diseinuan, emandakoa honen letra tamaina 14 utzi dugu, eta izan bertzan 50. Zer gehiago, emaitza ematerakoan, hemen, nire nota zenbat izan dan esaterakoan, ez dugu espazio bat utzi izan baino lehen. Izan baino lehen espazio bat egon behar da. Bale, orain bai, goazen berriz ere, lehengo, bale, orduan atzera emango diot. Bale, listo. Mikelek
Vale. Ui, testo para boton bat. Zer egin dugu gaizki oraingoan? Goazen atzera berriz. A ber. Hemen, screen baten, diseinuan... ez dugu aldatu. Vale, orduan hemen boton bat jartzen duen lekuan, hemen jarri behar dugu. Ariketa. Hoxe, listo. Orain bai. Probatu dezagun. Vale, ariketa. Vale. Mikelek, lausagar, eman, dizkizu, zuri. Vale, hori gero, hemengo alineazio hau, gero zuzenduko dugu, vale? Vale, bat, listo. Zuk guri sorte txarra ekarri diguzu. Gure amak ez dizu zuri ezer esan. Zure amonak gozoki mordoa ekarri dizu zuri. Eta nik zuei ez dizkizuet etxeko lanak egingo. Listo, ariketa honetan zure nota amarritzen da. Bale? Bai, orduan, zer egin behar dugu, hemendik oraindik gauza pare bat zuzendu behar ditugu. Bale? Lehen da bizi. Bukatzen duen bakoitzean, esaldi berria jartzen duen bakoitzean, zer gehiago egin behar dugu? Egin behar duguna izango da, emandakoa honetan, hau da lehenengoa, ez da? Bai. Emandakoaren testua ustu. Utxik egon dadin da horrela ez dugu ezabatu behar. Bale? Eta orain hau. Duplikar. Eta jarriko dugu azpian. Eta berriz ere. Uste duzu hemen gauza asko errepikatu egiten diala, bale? Informatika horrelakoa da. Bale, berriz ere duplikar. Eta hemen. Zuek beste esaldi batzuk jarri nahi bat dituzue, egin dezakezue, Ez daukazuen nire esaldi berdina jarri beharrik. Vale, listo. Eta falta zaigu hemen dagoen, vale, egingo duguna izango da, disposición vertical honetan, ancho jarriko dugu ajustar al contenedor, vale, eta emandako honei emango diogu ancho, adibidez, 120, eta etiketari emango diogu ancho 180. 75. Ba ez ba ere. Ez zai gustatzen 100 jartzea, ze batzuetan pantailarekin ez dakizu azertatuko duzun dela, ez bueno, horrela utziko dugu, bale? Eta hemen emandako honetan egin behar duguna da zerbait falta zait. Posición del texto, centro, eta honek centro dauka, eta, bale, nik uste honela izan beharko gala, bale? Orduan orain hemen goaz. Bale, a ver, dizkizu. Vale, eta ezabatzen ditu, eta idatzi ditzakegu. Vale? Vale, orain egin behar duzuena da hemen, hau honela egin, bete zuek, zuguri diguzu. Vale. Guramak dizu.
Eta bat gaizki jarriko dut. Zenizkidaketen. Bai, ikusteko ondo egiten duela hori ere. Bale? Orduan, ariketa honetan, zure nota 8 izan da. Honen pantailakada bat bidali behar duzue zuek. Bai, honen pantailakada bat bidali behar duzue zuek. Dena dela hemen gauzatxo bat egingo dugu. Pantailakada bidali horretik. Egingo duguna izango da. Hemen, utziko diogu honei, goian, pantailaren goian, ariketa pantaila honen goian, titulua jarriko diogu zuen izena. Titulo, eta jarri zuek zuen izena, nirea jarriko dut. Eta jarriko diot titulo visible. Bale? Eta horrela pantailakada egiten duzuenean ikusiko da zuena dela. Bale? Hau hemen jartzen badut, eta ematen badiot blokez. Blokez ez, hemen bat dana da konpainioni. Konpainioni egiten dudanean, hemen ikusiko da, nola nik beteta daukadanean, berrez ere beteko dut. Mikelek, dizkizu, diguzu, buruz ikasiko ditut. Dizu, eta azkena gaizki jarriko dut. Zeniezazkigukeen. Bale, orduan hemen ikusten da, zuen izena, egin duzuela, bale, eta honi, egin dezakezue, beti bezala, kontrol maius eta 6aren gainean dagoen karratua bilerrotxo horiekin hor jota eta argazki atera, edo egin dezakezue hemen behean erlojuari eman, eta hemen pantaila argazkia agertzen da, bale? Erdaraz uste dute kaptura de pantaila dola jartzen duela, baina euskaraz badaukazue pantaila argazkia, hemen ematen badiozue, agertuko zaizue, pantaila argazkia, eta horrekin argazkia atera izango diozue, bale? Nik ematen badiot ez dakiz gertatzeko da. Bera, hemen, eta hemen honekin egin dezakezue, bale?